300 buruko min mota baino gehiago existitzen direla badakigu. Horietan, sailkatu ditzakegu bai zefalea primario edo lehenengo mailako zefalea moduan, 95% izaten dana, edo bai zefalea sekundario edo bigarren mailako zefalea, 105% izaten dana, beraz, ez da hain ohikoa izaten. 95% horretan, ohikoenak izaten dira tentsio zefalea, baina baita ere migraina, trigeminaren edo nerbio trigeminaren neuralgia edo multzokatutako zefalea edo zefalea de Horton deitzen dana gaztelaniaz. Beste batzuk ere bai badaude eta esandakoa, multzo handiena izaten da, 195%. Eta gero, 105%, bigarren mailako zefalea horien artean, normalean izaten ditugu bestelako prozesu bat jasaten duten pertsonengan. Hau da, edo hemorragia odol-isuriren bat uki dutelako garun barruan, baina baita ere bestelako lesioren bat, tumore bat, infekzio bat, edo gehiegizko medikazioaren ondorioz gertatu daitezkeen buruko minak ere bertan sartuko genituzke. Hala ere, kontuan izan behar dugu, bigarren multzo hau izaten dela txikiena, 105% bakarrik. Lehenengo mailako zefalea horiek, 195% diren horiek, normalean izaten dira, kontatu bezala, tentsio zefalea, migraina, nerbio trigeminaren neuralgia, Hortonen zefalea, eta kasu horietan beraien kausa edo beraien fisiopatologia edo beraien funtzionamendua bakoitzarena oso zehatza da. Hau da, zefalea tentsionalean edo tentsio zefalean normalean gertatzen dena da muskuluaren kontraktura edo gehiegizko kontraktura bat dagoela eta horrek talke egiten duela gure kraneoaren inguruan dauden nerbioengan eta horregatikan sentsazio hori izaten da kasko moduko bat. Migrainaren kasuan, badakigu gaixotasun neurobaskularra dela eta beraz parte hartuko lukete bai nerbioek eta baita arteriek eta benek ere. Eta horretaz gain baita ere inflamazio egoera bat izango litzateke eta horregatikan notatzen dugu migrainan hain ohikoa izaten den buruko min hemikraneal edo buruaren erdikaldearena. Bestalde, edukiko genuke nerbio trigeminoaren ondoriozko neuralgia, bertan gertatzen dena da mielina zorroa dela nerbioaren inguruan dagoen zorroa matxuratu egiten dela eta horren ondorioz ziztada moduko minak sentitzen ditugu, elektrikoa izango balitz bezala. Beste kasu bat izango litzateke Horton zefalea, kasu horretan hipotalamoan dala anatomikoki gune oso zehatza, garunean dakagun gune oso zehatz baten funtzionamendu desegoki baten ondorioz gertatzen dena. Beste kasua izango litzateke zefalea sekundariak edo bigarren mailakoak esan degunak ez direla hain ohikoak, 105% izango litzateke. Kasu hortan, kausa bilatu beharko genuke, hau da, odol-isuri bat izan balin bada, hori tratatu beharko genuke, tumore bat, lesio bat izan balin bada, hori izango litzateke kausa, baina esan bezala gerta daiteke ere bai infekzio baten ondorioz izatea edo gehiegizko medikazio analgesikoaren gehiegizko kontsumo baten ondorioa. Kasu honetan, egia da paziente bat migrainarekin sartzen zaigunean konsultan, bere kexa printzipala buruko mina izaten dela. Eta bertigoarekin sartzen denean konsultan, bere kexa printzipala mareo sentsazio bat edo gaizki sentsazio bat izaten dela. Orduan, normalean ja hasieratikan pazienteak kontatzen digunarekin badakigu gehiago izan daiteke migraina bat edo bertigo bat. Migrainaren kasuan, buruko mina ezaugarri zehatz batzuk dauzkan buruko mina deskribatzen digu normalean pazienteak. Hau da, buruaren erdikalde hartzen du, taupada moduko batzuk dira, bihotza barruan edukiko balu bezala, eta horrez gain, batzutan ere bai kontatzen digute, soinuak, argiak edo usaiek molestatu egiten diotela. Eta normalean, krisi momentu horretan, ezinezkoa izaten da, bera egiten ari zena egiten jarraitzea. Eta aldiz, bertigoari buruz komentatzen digunean pazienteak, kasu honetan, mareo sentsazio bat deskribatzen digu eta bere sentsazio izaten da gauzak bere inguruan mugitzen arituko balira bezala, nahiz eta berak badakien, berak geldi dagoela eta ingurua ere, baina sentsazioa da denbora guztian mugimendu batean egongo balitz bezala eta horrek azkenean mareo sentsazio ematen dio eta baita ere burua eztanda egingo balio bezala, presio moduko bat. Beraz, egia da, bai bat eta bai bestea pertsona berean gertatu daitezkela eta kasu hortan izango litzateke migraina vestibularra deitzen dena, baina normalean pazienteak ondo bereizten digu migraina dakan edo bertigoa dakan kontatzen digunaren arabera.